Jesuskoan landetxean gaude. Urola Aranean kokatuta eta Zumaiatik 3 kilometrotara Jesuskoa landaetxeak aisialdirako eta deskantsurako leku aproposa da bai lagunekin ala familiarekin joateko. Izan ere, haren instalazio eta ingurune berdeak landaz eta atsedenaz gozatzeko aukera bikaina eskaintzen dute. Jesuskoa kalitate turistikoaren kua lortu duen lehen landaetxea da Gipuzkoan eta bigarrena Euskadin. Jesuskoa landetxean bezarori eskaintzen diogu tratu personala, ingurune natural batean, kostatik 3 kilometrotara gaude, eta batez ere kalitatezko zerbitzoa ematen dugu. Eta horretan gabiltza, pude kalidade lortu gendun, orain dela 4 urte, eta honexe. Eraikina 18. mendeko euskal arkitekturaren ondare historikotzat jo da. Jesuskoa nekazal turismoak 6 gela bikoitz eta 4 lagunentzako apartamentua dauka, guztiek berokuntza zentrala, bainu osoa eta telebista bat dutela. Landaetxe eroso baten zerbitzuak eta instalazioak izateaz gainera, Jesuskoa beste hainbat zerbitzu eskaintzen dizkio bezeroari haren egonaldia ahalik eta atseginena izan dadin. Jesuskoa landetxean sartu ditugun berrikuntza tariko bat, izan da ofertarena. Hasi ginen orain dela 2 urte oferta relaxarekin, etxeko egonaldia, gozariak, eta Zumaiko talosterapiarako 2 pase, baino termalak. Eta bestia izan zen txakolinaren bizitak idatua, Getaria. Bertan dago, 6 kilometrotara, eta bastante jendia guztua etortzen da. Presio alderik pixka murriztu inberrezen dugu du, baina, lana badu eta gustora. Beste enpresekin elkartzeko proiektu berria martxan jarri zenetik, Olidenen familiak ez ditu ia zailtasunik izan. Gainera onura asko lortu dituzte. Zerbitzu eskaintza zabaldu dute, ezagutzera eman dira, eta bezeroen bisitak nabarmenki igotzea lortu dute. Aurrera begira, ari gara oferta ezberdinak preparatzen. Enpresa ezberdinekin harremanetan jarri eta akordio batzuk iristen ari gara. Gehien bat aztien eta lan gehiago egiteko.